come si dà un volare e poi cavolo se la sausie oh se andò a Rupert la saula a far Rupert la saula i custom saito de monolo ua che vai Txo, Xavier, zelan zauz. Gabon, Ruper, ongi eta zu. Zelan atzo, gros miztua, zarautzen, ikusi zintuan, itxagulina edaten erintzela. Zer? Gros miztuan, ikusi nuen atzo zautzen. Gros miztua. Zautzen, bai, zemagarrena geratu bitzen. Ez alintzenan. Ez. Euskal Herri osoak parte hartzen dik. Monologua egiten hariko zan. Nik miztua sanguitxan jatean miztuanik. Zemagaren postuan geratu zineten, palegia. Egun da hogeita zazpigarren. Zen batetik. Zortzi egun digora. Ez da hogez, ondo da ota. Ondo da ota. Zorizionek, ondo da ota. Eskerrik asko. Zeran, parekia ikusten dut kontrako ez darri, eta ikusten dut egunero. Beste kontu bat egarri ikusten zaitugu. Zuk zure esperientzia, irudipen eta datuen arabera hain gaizki ikusten alduzu kultura Euskal Herrian? Ez da posible, Javier, ezin liteke, ez dago konzerturik, ez dago bolorik, negarregiteko egoerian gauz. Eta emperadorearen zaldirigonetek ere, negar, egite omen dute. Eta bueno, Ruper, kultura eragileek neurriren bat. Artu behar alduzu ez dakit, alternatibaren bat ikusten dezu ez dakit. Bueno, nire kasuan koñatua daukat, ASP-on biharrian, eta arekin ateratzen du nik nire jornala. Anaiak ASP-on egiten du lan, baina zu etzinen hasiko lan osasun azterketak egiten. Nun baitetik atera bihar eta jornala hortik ateratzen dut orain, koñatuarekin, nahi bat zu egingo du, horrentxe, probatxoa. Oain, enpresa ontatik pasatzen aizea, hau kasualidadea izan da. Puesto daba, etorri zaten nuek egiten ingo ditu horrentxe, gure lan berriko, demostrazin duela. Handik, zuk hartuko ezun? Ba. Venga. Xavier, gendu. Atorra, gendu. Ruper, gu orain lanean, ari gara? Ba, lanean, baita nire, lanean, ASP-io. ASP-io. Azidente atropello. Bai, a ber, kendu txaketia eta honi ikusiko duz, no zean zao, ondo zao, denbora pixkat hartu izu. Zean zao, ondo da, ota, Xavier. Ire edadian eta revisiago ekin barazte. Xavier. Xavier. Ia, txukun, txukun. Alkandoria. Zer du? Keltzezu Alkandoria, bizkarri. Alkandora, zerta okandoria. Bizkarrian, kontu, otza da, otza da, ota. Otzara, otzara. A ver, etzan zaite, hortxe. Frenua jarrillo goni bestela. Hortxe. A ver, zaren. Abixat, ei, zer duzu eme? Dana maiauta. Maiauta zaue. Zibilia. Maiauta, zertan ibili zara. Zibilia. Zabier, ei, guzi. Otza dao, ostikia santua hartu duzu. Atzo bedinkatua bai hartu nuen. Bedinkatua. Eskaileretan bera erri. Eskaileratetik bera. Ikutu bandiok. Ba, otza dao, otza. Ondu, xaue. A ber. Otza dao bai. Aia, xaue. Do gustu zaitu, ondo. Ez dirudu baina ondu zauz. Aia, xaue. Esan orain, ostia zantua. Ostia bedenkatua. Baina, auskatu, pixka egiteko, auskatu. Ostia bedenkatua. A ber, ez dutu gertzen zara, esan ostia bedenkatua. Ostia bedenkatua. A ber, mongolonu eiten ez, esan, xerixo harina. Xerixo, ostia bedinkatua! Ostia bedinkatua! Bueno, bastante ondo, bastante erto. Bueno, baren joan beharra daukat, Julian Jantzirekin geratuta nahota. Agualtzen azterketa? Azterketa, ondo zauz da! Gauza hundiri egin gabe! Zabez! Erki, Julian Jantzirekin geratuta nahua, baina ASP jokin. Bere, deportibuan. Zea, BMW-an, gorrixean, zeak labezomorroak atera omen dira eta hortan jaiua naiz. Zer, deportibotan? Ez, labezomorrotan. Labezomorro, labezomorro. Bueno, segi ondo. Ruper Barbarika! Segi, Ruper,
Izan ongi, aio! Deitu berriro da etorriko horrezea. Analizi izan emaitzak eta pasako dira. Hori ni pixa kontuak eta nik ez. Hori ez errez, ez, bale, bale. Zerorte, bai, aio. Zea, bagizu, prostata behiratzeko. Prostatakua! Behiratuko duz, bai.